Bai, nerekin, baina Arianen ondoan jarriko da. Mikel jarriko zito pixkatxo bat. Nerekin, zitut beste baino nire batzen zuratzen. Beida, txapeldun. Txogoxoa? Beida, ze ondo bazkaltzen dutenen Arak eta Arianek. Txapelduna. A ver, Nicolás, jarri da. Hane, eserita maian. Eserita maian. Kaixo. Oso ondo, Jon Mikel eskua garbit. Leo, lagun minutxo. A ber, itxaso! Txera, Luka, ber nola jatezun, zu bakarrik. Super, Mikel, hau edo bilatea, Amatxo gero, oso ondo. Nara, a ver nola jaten duzu. Hau bai? A ver. Esan ez zure hau da. Ze ondo! Baina non guzti zara? Hau kenduko deu. Zaude plan gina. Segi aurrera. Segi aurrera. Segi aurrera. Baino? Maria Andrea sartzen da datorren azten. Orgullo gaitabi. Bale, orduan bat soberan dago. Ziru leku dare. Oso ondo jule. Eta orduan? Edo igual, Oso ondo jule. Maskaldin berdeu be. Txixi. Eta sal... Aixo Mikel. Hane, xili zaitez. Jon Mikel, oso ondo. Oso ondo. Habe Irene, etorri, xerior. Jarriozu baberoa. Xeri, Teo, xeri alkian, altzazu alkian. Beitu Irene, hemen dago, bale? Eloi, Tori, nahi dezu? goxoa zegoen naragia? Tori, aberdura Irenentzako. Eloi. Venga, paperak ez bota, A ver, non dezu sardezka? Oitu, hemen bera. Txitsi gamer duzu? Orain emango dizute. Oso ondo naia.